Higidura zuzun uniformeki azeleratoren inguruko ariketak ebatziko ditugu. Mugimendu azeleratuan, abiaduraren balioa aldatzen doa denboran. Hau da, kasu honetan abiadura ez da konstante izango. Eta gertatu da, hasierako abiadura horren balioa handiagotzea, hau da, azeleratzen dugunean gertatzen dena, edota gertatu da, hasierako abiadura horren balioa jaistea, txikiagotzea. Hau da, frenatu edo balastatu egiten dugunean. Bai kasu batean zein bestean, azelerazioa kontzeptua erabili egiten da. Azelerazioa izango litzatekelako abiadura aldaketa denboran. Bai, formula edo ekuazioa ondorengo hau litzateke, azelerazioa a minuskularekin adierazten da, eta da, abiadura aldaketa zati abiadura aldaketa hori egiteko behar izan den denboran. Abiadura aldaketa izate zer da? Amaierako abiadura, ken hasierakoa. Zer gertatzen da? Kasu honetan, azelerazioaren unitatea metro segundu karratu adierazten denez, behartuta egongo gara, abiaduraren unitatea baita ere metro segundutan egoten. Eta problema gehienetan, edukiko dugun abiadura normalean egongo da kilometro ordutan. Beraz, beti ere aldaketa hori egin behar izango dugu. Gertatu alda, azelerazioa beharrean, galdetzea agian, ariketaren batean, abiadura gaitik. Frenoa zapaldu eta ez dakizen bat denboran kotxea geratu da. Zein da, edo hasieran kotxe horrek zeraman abiadura. Abiadura kalkulatzea eskatzen badigute, egokiena da, azelerazioaren ekuaziotik abiadura bakantzea. Nola egiten da hori? Denbora bestaldera pasatzen da biderkatzen, horregaitik daukagu hemen abiderte gaia, eta hasierako abiaduraren gaia bestaldera gehitzen pasatzen du. Eta horrelako genuke abiadurari dagokion ekuazioa. Mugimendu hauetan baitari gertatu alda posizioen inguruko galdera egitea. Holan gertatzen bada, posizioari buruz galdetzen balin badigute, badaukagu bigarren ekuazioa. Non S eta S0 ze izango dira? Espazio. Amaierako posizioa berdin. Hasierako posizioa gehi. Hasierako abiadura bider denbora, gehi erdia, bider azelerazioa, bider denbora, karratura. Hau hobeto lertuko dugu problemekin. Lehenengo ariketa. Daukagu kotxe bat, 72 km/h abiaduran doana, eta 5 segunduz azeleratzen du. 108 km/h abiadura lortu arte. Lehenengo eta behin kalkulatu behar dugu azelerazioa, eta ostean 5 segundu horietan kotxe horrek egin duen espazioa. Azelerazioa kalkulatzeko badaukagu hemen ekuazioa A berdin. Abiadura aldaketa zati denbora, baina kontuz, esan dugun moduan, abiadurak bai edo bai egon behar dute metro segundutan. Beraz, 72 km/h eta 108 km/h datu hauek pasatu behar ditugu metro segundutara. Horretarako, erabiliko beharko genituzke bihurketa faktorea. Nik hemen harin egin dut zein izango litzateken egin beharreko eragiketa. 72 bider mila, zatiru mila eta 0. 20 metro segundu. Eta 108 km/h, metro segundutara, bider mila, zatiru mila eta 0, 30 metro segundu. Beraz, amaierako abiadura, 30, ken hasierakoa, 20, zati aldaketa hau egiteko behar izan duen denbora, 5 segundu, berdin 2 metro segundu karratu. Hori izango da kotxearen azelerazioa. Gero galdetzen digute zein den kotxe horrek egindako espazioa. Erabiliko dugu espazioari dagokion ekuazioa. Amaierako espazioa berdin hasierako espazioa, gehi abiadura, hasierako abiadura, bider denbora, gehi erdia, bider azelerazioa, bider denbora karratura. Hasierako posizioa, 0. Ez badigute esaten, beti ere suposatuko dugu kotxearen abiapuntua 0 izan dela, 0 metro. Hasierako abiadura metro segundutan 20 metro segundu. Denbora 5 segundu, gehi erdia, azelerazioa horreko atalean kalkulatu dugu 2. Denbora 5, karratura. Hemen dauka 0, gehi 100, gehi 25, berdin 125 metro egin ditu kotxe horrek, azeleradorea zapaltzen egon den bitartean. Beste ariketa bat.
Kasu honetan, daukagu kotxe bat, 50 km/h abiaduran doana, eta errepidean dagoen panel batean irakurtzen du 150 metrotara auto-ilara dagoela. Beraz, balazta zapaltzen hasten da eta 10 segundutan geratu egiten da. Zein izan da azelerazioa, kasu honetan desazelerazioa dena, eta auto-ilararekin talka egingo du edo lehenako geratuko da. Lehengo moduan, kilometro ordutan ezin dugunez datua sartu, jarriko dugu metro segundutara. Bider, 1000, zatiru 1006. 25 metro segunduko abiadura darama, frenoa zapaltzen du eta geratu egiten da. Beraz, amaierako abiadura, 0, geratu egiten delako. Ken, hasierako abiadura metro segundutan, 25 metro segundu. Zati, zenbat denbora behar izan du geratzeko? 10 segundu. Egiten baldin badugu hau, minus 2,5 metro segundu karratu. Nola ulertzen da minus hori? Minus daukagunean, azelerazioa minus denean, frenazo bat dela, hau da, balastatu dugula adierazten. Beraz, ondo da. Jakiteko zenbat ibili duen denbora horretan, erabiliko dugu posizioarena. Hauxe da ekuazioa, eta ziko gara ordezkatzen dakizkigun datuak. Amaierako posizioa ez dakit. Hasierako posizioa ez digute zer esaten, beraz, 0 dela suposatuko du. Hasierako abiadura, 25 metro segundu. Denbora frenoa zapaltzen, 10 segundu. Erdia, azelerazioa kasu honetan negatiboa, minus 2,5, denbora karratura. Egiten baldin badugu hau, 250, minus honek eragingo du, hau batura izan beharrean, kenketa batean bihurtuko dela, honek ematen du 125, beraz, 125 metro egingo ditu geratu arte, hortaz, esan dezakegu, 150 metrotara auto-ilara dagoenez eta 125 metrotara geratu denez, ez duela, auto-ilararekin topatu baino lehenako geratu dela gure kotxea. Eta azken ariketa, daukagu motor bat, kasu honetan azelerazioa dakigu, 2 metro segundu karratuko azelerazioarekin, semaforo batetik irten da. Hau da, geldi zegoen hasiera. Kalkulatu 30 km/h abiadura lortzeko behar duen denbora. Eta denbora horretan ibilitako distantzia. Lehengo berdina, kilometro-orduko abiadurak pasatu behar dira metro segundutara. Bider, zatiru 1006, 8,33 metro segundu. Orain, azelerazioaren ekuazio erabili beharrean, abiaduraren inguruan galdetzen digutenez, egokiagoa da, hemendik abiadura bakanduta, abiaduraren ekuazioa ipintzea. Zein da amaierako, kasu honetan ez digute galdetzen abiadura, baina agian hobeto hau, ze hemen desglosatuta dago hasierako abiadura eta amaierako. Beraz, amaierako abiadura, azeleradorea sakatu ostean, 8,33. Berdin, hasierako abiadura. Hasieran geldi zegoen semaforoa. Gehi, azelerazioa. Datua da 2. Bider, denbora. Denbora bakantzen baldin badugu, 2 hau zatitzen doa beste aldera, beraz, 8,33. Zati 2, 4,167 segundu beharko ditu 30 km/h abiadura hori lortzeko. Zein izan da egindako distantzia? Erabiliko dugu posizioarena. Hauxe da ekuazioa eta zeko gara ordezkatzen. Semaforoan dagoela 0 posizioa. Hasierako abiadura, geldirik zegoen semaforoa, 0. Bider, denbora. Gehi erdia, azelerazioa eman digute, denbora kalkulatu dugu arroko atalean, karratura, 0, biderketa honek ematen du 0, eta biderketa honek ematen du 17,36. Hortaz, motorrak egindako distantzia izango da 17,36 metro.